Eusko ikaskuntza, jakitez. Euskal Herria irratian kulturarloa. Ta kulturarlo honen gaurko alean musikaren hildoa. Udazkenean sartu berritan 9 hilabeteko aroa hasi da. Udazken neguta udaberria hartzen dituen urtealdi akademikoa eta beste ere urtealdi musikala. Hemen, Iruñalde honetan, musika haundiak badu bere mugimendua eta bere eskaintza. Kontzertu sorta zikloan antolatzen dituztenen artean, hortxe dugu, adibidez Soziedade Filarmonikoa, atzerriko orkestrak eta jotzaileak ekartzen dituena. Hemen edo geure bazterrotan orkestrarik ez genuenean edo ez bentsat handirik. Nafarroko orkestra daukagu bestalde, orain dela gutxirarte Santa Cecilia izenarekin aritutakoa. Orain urte gutxi profesionaldua eta haundiagoa. Baluarten kontzertu bakoitzaren 2 emanaldi ematen ditu azken boladan, ostegunak eta ostiralak erreserbatuak izaten ditu. Ta Euskadiko Orkestra Sinfonikoa, urtean 11 kontzertu emanen ditu aurten ere, horietako 2 ez haiek zuzenean, ez berak, baizik gonbidaturiko beste orkestrak. Gehien bat asteazkena izaten dute kontzertuen egun, baina zenbaitetan gertatzen da astertera edo ostegunera aurreratu edo atzeratu behar izatea, eta aurtengo temporaldi honetan noiz edo noiz baita astelenen eta igandean ere besterik ezinean. Erakunde musikal gehiago baditugu hemen Iruñan, adibide gisa Iruñeko Orfeoia, baina honen berri gure hurrengo atalean. Izan ere eta honako gaurko honetan Euskadiko Orkestra Sinfonikoa dakarkizuegu. Asteazken honetan, irailaren 29 du denboraldiko lehendabiziko kontzertua. Begirada oro hartzailea eman nahi diogu temporadari geure kulturarlo honetan. Eusko ikaskuntzarekin batera egiten dugun gure kultur saioan. Gurekin argibideak emateko Inigo Alberdi dugu, Euskadiko Orkestra Sinfonikoan zuzendari nagusia. Aurtengo 2011 abonu denboraldiak lema polita daka eta lema argian ikustet. Musika edo soinua mugimenduen. Horrek zen adierezen ditu, nolabait eskaintza zabal bat eta eskaintza irekia. Guztira hemen Iruñan 11 kontzertu izango dira, urrian hasiko dira eta ekainean bukatuko dira. Bai, aipatzeko, noski, 11 kontzertu horietatik 9 Euskadiko Orkestra izango da bera, jotzen duena, eta gero aipatu 2 orkesta gonbidatu izango ditugula gure abonu denboraldi hortan. Extremadurako Orkesta eta Düsseldorfeko Orkesta. Biak, Euskadiko orkesta horiekin egiten duen interkambioen fruitu, ez da dira bizita horiek. Kontzertu mailan obra denetarikoak izango ditugu, programa oso klasikoak, batzuk pixka modernagoak, batzuk aintzinako musikaren tokearekin ere. Behar bada, obren alorrean aipatuko nuke, beti publikoarentzat eta musikarientzat ere oso gustokoa den lana, Beethovenen 9. sinfonia hori, hor azaro abendu bitarte hortan eskainiko duguna, gure zuzendari titularrarekin, Andres Orozko Estrada, eta gero baita ere, beste kontzertu guztiak ere aipatu ditzazkigu, baina nik baita ere azpimarratuko nuke bat, azaroan 10 egingo dugun kontzertu bat, hemen Iruñan bakarrik egingo da, beste hiriburuetan ez da eskainiko, eta kontzertu hori aipatuko nuke badaukalako nolabaitarako napartoke oso garrantzitsu bat, ez da? Eta da lehenengo obra joko duguna, kontzertua irekiko dugula, Pascual Aldaberen Nerabe Sorta obrarekin.
Lesakar konposagile honen lan oso ondo eginikoa da, oso ondo paraturikoa, eta kontzertua honekin irekiko dugu. Hori pixkat zerbait aipatzearen gero, obra handiak egongo dira, obra estrenoak egongo dira baita ere. Jesus Egigurenen Kinley Symphony, Jesus Egiguren Durangoko konposagile baten estrenoa izango da. Izena berdina da, ez daukate inungo harremanik nidaki dela behintzat. Eta, Jesus Egigurenen obra hori estrenatuko dugu kontzertu berdinean, Cesar Franken sinfonia en re delakoa ere eskeniko da. Gero badago ere baita ere beste kontzertu berezi bat, guretzat badaukana gainera alako toke berezi bat, eta izango da martxoan eskeniko duguna, martxoaren 14ean. Eta kontzertu izango da Enrique Jordá orkesta zuzendariaren omenezko kontzertu bat. Enrique Jordá izan zen Euskadiko orkestaren lehenengo zuzendari titularra, bera Donostiarra zen jaiotzez, eta 2011 urtean ospatzen da bere jaiotzaren mendeurrena. Bere omenez edo joko dugu lehenengo zatian Jesus Guridiren 10 euskal melodiak, Jesus Guridik berak Jordari eskenitako obra bai da. Sortu zuen nian egin zion eskaintza. Bai, hasieratik, obraren originala dago, dedicado a mi amigo Enrique Jordá. Ordurako ja zuzendaria itzentzelako handan. Bai, zehazki ez dakit ze urtetako obra den 10 melodia, baina ordurako ezagutzen zian, Guridi maixua eta Jordá maixua, eta baita ere, zuzendari moduan askotan ikusi zuen Guridik, Jordá zuzendari lanetan. Kontzertu hortan gainera bigarren zatian, bestelako obra bat ere eskiniko dugu, Gustav Mahlerren 4. sinfonia, aurten ere Mahlerren mendeurrena bada, eta bere 4. sinfonia eskiniko dugu. Horrere, zuzendaria Andres Orozco Estrada, gure titularra, eta soprano bezala Christiane Karg, austriar soprano dotorea. Beste momentu igual interesgarri batzuk, mugarri batzuk, Biarritzeko baletarekin. Bai, dudarik gabe, Mikel. Hor, pixkat gure izaeraren adierazgarri, eta gure hainbateko lankidetzen adierazgarri, Biarritzeko baletakin egingo dugun programa hori. Programa benetan berezi izango da, Biarritzeko baleta taula gainean arituko da, eta orkesta fosoan, ez da? Opera izango balitz ezela. Hemen ez dago eta fosorik. Foso txikia baina badago, Bai, moldatuko gara. Uniko egin behar dana fosoa irekitzeko, patioko eserlekuen hilera batzuk kendu behar dira, baina moldatuko gara. Orkesta behan eta baleta goian. Europa zaharreko hirietan egiten den bezala, eta berez, pentsatuta eta konposatuta dagoen bezala, ez da, baleta goian eta orkesta behian. Hor, egingo dugu, Txaikovskiren, Nor eta Txaikovskiren baletetako zati batzun aukeraketa. Hori, benetan mugarri garrantzitsua izango da. Gero baita ere, mugarri bezala nik joko nuke, martxoan bertan, martxoka aipatu dugu, Guridinena eta Mahlerna. Maiatzean baita ere, dakagu zuzendari oso berezi bat, Jan-Christophe Espinosi, pixka da intzinako musikaren munduetik datorren gizon bada, eta berarekin eskeniko dugu kontzertu polita. Beethovenen 4. sinfonia, bigarren zatian, eta lehenengo zatian, Valentin de Zubiaurre, garai Durango ondoko herriska bateko konposagilea zen, eta Valentin de Zubiaurren Ekos de Oiz lana, eta horren ondoren Schumannen txelo kontzertua. Hor, Jan-Christophe Espinosirekin lankidetzan, Euskadiko orkestaz aparte, noski, Johannes Moser txelista arituko da. Orduan izango da kontzertu oso polita, orkesta nahiko txikiakin, eta zuzendari italiarrarekin, hor bere lana egiten, italiar erara, ez da gutxi. Kulturaren arloan gaude hemen Euskal Herria irratian, Eusko Ikaskuntzaren laguntzaz eta babesaz egiten dugun kulturgintzaren saioan. Inigo Albertiren informazioak eta azalpenak aditzen ari gara, 2010 eta 2011 urte aldirako eta Iruñera karriko dituzten musika kontzertuak. Hor gogoratzeko eta hor titular periodistikoak behar izan ezkero, Jordá zuzendari izandakoaren omenez eginikoa eta guri diren doinuak, 10 euskal doinuen musika pieza eta kontzertua esate baterako, edo Lesakako Pascual Aldaberen kantak eta doinuak ere emanen dituztela, baina bada kontu gehiago ere, dena esan gabe ere zertzelada batzuk kontuan hartu beharrekoak. Inigo Alberdi.
Azaroan 10 kontzertu berezi hortan, Aldabe, Millo eta Mendelsonen kontzertu berezi hortan, zuzendari lanetan ere, guretzat oso gertukoa den zuzendari aukiko dugu, Irungoa, Irundarra, Iker Sánchez izango da, kontzertuetan zuzenduko digun zuzendaria. Eta, berarekin hainbat lan egin ditugu, eta kontzertu hortan ere, bera izango da, guretzat gidari. Beraz, hori ere, osagarri bat gehiago, zita berezia izateko, ez da. Baitere, aipatu nahiko nuke, aurten Mikel, pixkat berezitasun bezala, orkestatikan aurkezten dugula ziklo berri bat. Klasikat deitzen dena, atzizki horrek euskeraz argi dago, kanpo edo aparte nahi duela izan, eta bere esan nahi hori da, klasikatik aparte, edo klasikatik kanpo ere eskainiko dugun ziklo hau. Lehenengo kontzertua ja pasatu zen, Iraia hasiera izan zen, eta Michel Camilo aritu zen, Euskadiko Orkestakin, eta Ruben Jimeno zuzendari gizara. Eta bigarrena ekainean ospatuko da, 2011ko ekainean, eta hortan Jorge Drexler, kantautorea uruguaitarra, arituko da orkestarekin batera. Eta hor, Fernando Velázquez izango da baita ere, konposagile eta zuzendari lanetan arituko dana. Klasikat honen helburua zein da, publiko ezberdinetara iritsi, eta orkesta ere formato ezberdinetan aurkeztea. Asteazkena dira gehien bat, ez hemen Iruñan kontzertuak eskentziko eguna, baina ikusi dut, osteuna, astertea, igandean ez baita astelena ere, hoi zer da, aldenean iten da, edo nola ez da... Bai, egia esan, gure abonuan beti normalean, azkenen gurtietan ez du beti egun finko bat eduki, eta beti, aldanean, pixkat auditorioaren arabera. Kontutan eduki behar da, gu Euskal Herri guztian gure aktibitatea eratzen dugunez, bintzat, Elkarte Autonoman eta Nafarroan, gu beti auditorioen arabera ibili behar gala. Gu ez dakagu egun fijoak leku bakoitzetan, beste orkesta batzun bezala, gu beti ibili behar gara, enkajatzen, ez? Hortan, gure orkestako lantaldeak eta zuzendari teknikoak gehien bat, nahikoa buru uste ugitzen dituzta, eta enkajatzen, eta fitxekin jokatzen, ez da? Leku guztitara iristeko dauzkagun epe horietan. Horregatik, egunen aldaketa hori. Jendeak arre zeitu behar du. Oin usteuna, geho igandia, geho... Hortarako baita ere beti, urtearen bukaran beti, egutegi dotor eta undi bat, oparitzen dugu beti, kolorekin ipinita egunak, jakitzeko noiz dian kontzertuak eta akatsik ez egoteko. Antolaketa kontu zerbait, eustot esana gelditu dela, eta etorriko dira, Alemanietik, etorriko dira ere Extremaduratik, zueke hauntza joan, Extremadurara, eta gira bat inez, eta... Alemanira, ez daitu izaten, joan etorri bat, edo nola izaten den, anere zikloak... Alemanian eskaineko ditugu 4 kontzertu. 3 Düsseldorfen eta beste bat Gütersloh, Düsseldorfetikan nahiko gertu dagoen hiri baten. Hor esan, Alemanian zona hori oso potentea dela, ekonomikoki enpresa asko daude, eta oso, bizkat, alako leku neuralgikoa badala, zentru bat, eta kulturalki ere, oso, Düsseldorf bera, eta Dortmund, eta, hor badaude orkesta honak, eta oso opera ziklo honak. Ez orduan, horregotean, olabait, Alemaniaren bihotzortan, guretzat, potentea da. Alemaniaz aparte, aipatu dugu mesala, Burdeosen ere egongo gara, Burdeoseko orkestakin, Burdeosek iteneko orkesta nazionalarekin harreman handia dakagu, orkestaren hasieratik gainera, eta interkambio horren fruitu bi kontzertu eskainiko ditugu, bata Burdeosen eta bestia Arkasonen. Hor, zuzendari moduan, kontzertu horietan, Michal Nesterovic, Polonia zuzendari bat, hemen Kadakeseko, Kataluniako sari bat lortu duen zuzendaria, eta bakarlari moduan Luis Esnaola, Donostiar familiako violinista potentea. Eta Alemaniara bira egingo dugunean, hor zuzendari bezala gure titular arituko da, Anders Orozko Estrada, eta bakarlari bezala beste figura bat, Gautier Capuzon, txelista. Musikaz ari gara, hitzez eta hizketan Inigo Alberdiren azalpenak, urtealdi, temporada berri honetarako programazioa zein den, baina musikaz ari garela, eta are gehiago, Euskadiko Orkestra Sinfonikoaz komeniko da, musika txantxa batzuk, zertzela batzuk aritzia. Jendaurreko kontzertu ez gainera, diska gintza ere, Euskadiko Orkestrak daraman beste hildo bat, beste arlo bat. Eta hortik, karri nahi dizuegu, eskaintza, urte batzuk baditu, eta txisturako eta orkestrarako eginiko komposizioa da, Tomas Araguesek egindakoa, eta
txistulari bakarlari Jose Ignacio Ansorena. Badu, honek zenbait puntu bereizgarri izan ere Ansorenak, kontzertuen aldi hartan suerte handirik ez da. Bihotzeko izan zuen, hala ere moldatu zen, zuzeneko eta kontzertuetan eta aritzeko. Hemen zati bat adituko dugu, Tomas Araguesek eginiko txistu eta orkestrerako kontzertu horretatik 3. mugimendua, Allegro Rondo izenekoa. Hemen kulturarloan eta aurtengo Euskadiko Orkestra Sinfonikoaren temporaldi hasieran Euskal Herria irratian musikaren hotsa. Eusko ikaskuntza, jakitez.